Kaixo! Aste honetan oso bisita berezia izan dugu Basakabin. Bai, gure Makusiko lagunak etorri dira Basakabi bisitatzera. Lehenengo Basakabiko sarreratik etorri ziren, hor aurrean argazki bat atera zuten Basakabiko kartelarekin, bai, atean. Bai, eta handik igerilekura joan ziren. Infantziak harritu zuten? Zute abisatu? Bai, igerileku mitikoa, galdetu genien ea animatu ziren bainatzera, baina ez esan ziguten. Nik uste igual ikutu zutela eta esan zuten, pixkatotza dago eta ez zian animatuaz. Igerilekotek gero zuhaitza ikusi zuten. Hori da, bai, eta estatuara iritsi eta gurekin topatu ziren. Bueno, egia esan, bokata hartzeko atsedenaldiak geunden. Orduan, Leire komunean zeon. Ni komunera joan. Orduan nirekin topatu ziren lehenengo, bokata jaten ari nintzela, beraiekin egon nintzen pixka bat, argazkiak atera genitun, hizketan, tal. Gero bidetik aurkitu ginen eta Ainoak esan zian, Leire, Makusiko lagunak etorri dira, eta ni, bale, joango naiz kaso egitera. Mira, ezagunen arregatoratik. Bale. Justo komunean jo naiz. Eta hori bere ginen hizketan eta bakoitzarekin argazkiak ateratzen, gainera galdetu zidaten ea arropa nirea zen. Ni gainera polar bat neukan jarrita eta gero irekitzean esan begira ze koloretsua, ni daukaten arropa bezala eta gustatu zitzaien dena. Gu normalean, pertsonaiez jantzita gaude, baina hotza baldin badaukagu, hemen badituzte polar batzuk gainetik jantzteko eta hoiekin bero-bero gabiltz, erroetik. Hori da. Ainoak zeu zetxibatu aldizu Ez dira ezer galdetu ere, ke ba? Xili. Ez que lotxatu iten den ikusten dut. Igual oso goiz da. Ez zeat esnatu guendik. Bai. Bueno. Zorketa laurden gutxi. Handik, jangelara pasa ziren, hor gure lagunak zeuden lanean. Ikusi zuten nola grabatzen zuten, ikusi zuten konboa, pantailekin, nola ikusten den grabatzen nahi dana. Nola ikusten ziren planoak. Nola grabatzen duten soinua, zenbat jende dago errodai baten atzetik, bai, jende pilo bat dago, eta hori ikusteko aukera eduki zuten ere. Handik pasa ziren prozesuak ikustera, jangelatik aldapa bat dago gora, eta han daude prozesuak da gu egunero prozesatzen garen lekua. Prozesuak dira makipelu eta jantzitegiko departamentuak. Zergatik, gu laguntzen digutelako, prozesatzera Ainoatik Karlara eta Leiretik Marenera. Gure pertsonaiak bihurtzeko. Hori da. Onak dira errezkerak egiten. Oso nahi da, beraia izan. Onak dira horrezkerak egiten? Rentzak eta egitetik? Eta handik gero jangelara jetxi ziren berriro. Eta sorpresa, nori iritsi zan? Nere Arriola. Nere Arriola! Nori entzaio gustatuko Nere Arriolakin topatzea. Claro. Kaixo! Libratu gara bortizikutxo. Zer gustatu zaizu Basakabi? Bai? Rikia? Igerileku ez da ikusi duzu? Bai, dana. Txikiagoa da ondiagoa. Txikiagoa! Telebiztian ondiagoa ematen du, Gero pozpozik, berriro sarrerara buelta egin zuten, eta pozpozik joan ziren etxera. Orduan badakizue, hurrengo urtean Basakabira etorri nahi baduzue, Makusiko kide egin, eta zozketan parte hartu. hori da. Agur!